guk gure lurraldean ez dugu ahaztu behar inoiz daukagun arima industriala. Eta orekatu barra daukagu zerbitzuen atal industrialarekin. Horregatik guk une honetan adostu duguna eta gaurko bileran adostu duguna da, hor zonalde industrial bat badago Errota Berri zonaren inguruan, eta hor sarbide bat egitea premiazkoa jotzen dute udaletxean, eta guk hartu dugun konpromisoa sarbide hori legealdi honetan burutuko dugula. Beraz, ez da bakarrik hitz politxak, baizik gero konpromisoak hartzea ere guretzako ezinbestekoa da, eta horregatik guk ekarpen hori egiten diogu baita ere Zarautzen garapen industrialari, uste dugulako Zarautzen etorkizunarentzako ezinbestekoa dela. Dakizuten bezala datorren ostegunean hilak 4 zozkatuko dira aldapetako etxebizitzak, bisesak zozkatuko ditu datorren ostegunean, eta martxan jarriko dugun, datorren urtean martxan jarriko dan proiektu horretan, gure konpromesua Zarauzko udalaren aldetik, hor 4 etxebizitza Aldundiaren esku jartzea, eta baita ere B solairuan suertatuko dan 350 metro kuadroko lokal hori Aldundiak aztertu dezan, oraindik denbora badonoski, baina bereiek aztertu behar dute zenolako berezitasun eta behar dauden eskualdean behar horiei dagokion erantzuna emateko. Noski elkarlanean egingo dugu lanketa hori, baina gure konpromesua ere tinkoa da Zarauzko udalaren aldetik. Udalak bereganatuko dituen babes ofizialeko 20 etxebizitza horietatik 4 Aldundiaren eskutan jartzea, eta berdina B solairuko lokala.